negu gorrian luzen eta zabala Espainiente jatueta, pero gaino bufanda Zorritxoen oianna, txorien abia Andi, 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 anda, porrotzen bibote Zepatxe kuadria, lagun bate galdetu ditean ondik atatzen duan Einbesteko energia eta indarra, eta zergatik nagoen egin osasutxu, eta polit-polit Eta gainera sanitasko maite naula Nik ere asko maite zaituztet, pila-pila patata tortilla Eta patata tortilla esari garela, esan guk bertako elikagaiak jaten ditugula Baserritarrek landutakoak, maitasuna hondiz gainera Eta baserritarrek betetzen digute, zarrela eta bihotza Hori da gure sekretua Baina la ere, vitaminarik indartsuenak eta gozoenak zuek ematen dizkigu zuen Zuen muixuekin, zuen piropo politekin, zuen besarkadekin, zuen kantu eta dantzekin. Euskal Herrian, Euskal Irriz bizi gara, pospozik, eta hori da, energiarik osasuntzuena. Opa laguno, ondi zan, kutsi-kutsi! Lagun bate galdetu digu, ea ze gozatzen dugun, Susi? Ba begira, Susi gozatzen du esnea. Ogi sopakin, gotxo-gotxua, bai? Eta ni berriz, esnea. Ogi jakin emai batxuta postita, edo gaietekin. Eta esneaz gain, zerealak eta fruitua jaten ditut. Garaian garaikoa, batxutan laranja, batxutan zagarra. Platano ere asko atxekin dut, kiwia. Edo zein fruta da goxua. Ba, iru, iru osagai ditu nire gozaria. Esnekia. Zerealak eta fruituak. Fuerte, fuerte, goteko. Eta gero maiketako, eh? Txitxo kontatu, Susi, ba mutxu bat. Hala, txitxua zelako, eh? Lagun bate galdetu digu, ea zenbat urte daukagun. Begira, bat txutxi, hemen dago txutxi, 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 dauzka, irute. Eta nik, nik bide txekin-txekin da nahi titiatzen du, txegotxua. Baina okeratu egiten dute, gaur bi, bihar bost, urrengoan zazpi, urrengoan lau, urrengoan... Zer polita den, adine okeratzea. Ba, porrotxek, nerituen urteak ditu. Ala ere, sekreto bat kontatuko izuet. Urtea betetzea oso garrantzitsua da. Baina urtea betetzea bezain importantea da, abentural bizitzea. Eta abenturak urtean behin ez urtea bezala. Abenturak egunero bizi ditzazkegu eta pila bat gainera. Baina txutxi, txutxi ditzutxiri txutxiri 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 txutxiri. Abentura bizi lagunok, urtea betez, aio pela jo. Txutxiri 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 txutxiri. Kaixo txutxi. Susi, badakizu zer galdetu digu lagun batek? Baiztigu ezer galdetu gala. Esan digu, importantena dala guk aie maitatzea eta aie gu maitatzea. Hortik aurrera galdera gutxi dutela egiteko. Zer dutxe zezu, txutxi? Ai! Etxerik, kolka txipiron! Kilimak egin dizkiot eta zertu itzik, ba. Ba, hoize, guk ere maite zaituztegu. Pila-pila, patata, tortilla, lechuga, tomate, nozia eta izango gabeti. Zuen lagunak, azeitunak, babarrunak eta ordaia espiko kroketa! Aio, txorizo plaplona! Ego ikizu kilimak, baina zegin kolkain aita txori, bale? Pa. Txuti, txuti! Ia, txuti. Txuti, lagun bate galdentu digu, ea atxegin dugu, kaletikangoa zela besterik gabe pasioan, edo festa hundietan elkarrekin topo egiten dugunean, kaso egiteaia atxegin dugun. Ba bai, atxegin dugu, zergatik ba, gulaguna maite ditugulako, jende berria ezagutzea, eta zuekin topo egiten dugunean, eta kaso poroz, kaso txipiroi, zer modu zaude, zertan zabiltza hemen, tori muixu bat, bosteku ba, argazki bat anteko dugu, klik, klik. Oso polita da lagunak izatea eta nahi duzuenean, kaso egin, elkarri emango dugu, muixua, bostekua, eta nahi duzuen guztia. Kutxi-kutxi!